Euskal Gazteria? Galdera hori egin dira Euskadiko Gazteriaren Kontseiluak. Galdera horri erantzunez, gaztelink.org sortu dute, gazteekin lan egiten duten erakunde zein norbanakoentzako sare sozial berria. Sare sozialetan ibiltzea ohikoa bilakatu da gazteentzat. Facebook eta 20 ohiko komunikazio tresna dira gure gaztetxo eta nerabe askorentzat. Baina sare sozial nagusi horietan jende, mintzagai eta informazio asko dago. Zurrunbilo horretan, Euskal Gazteei interesatzen zaizkien bertako gaiak ikustezinak dira ia. Hori ekiditeko, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluak gaztelink.org sortu du. Euskal Gazteei eta haiekin lan egiten dutenei zuzendutako sare sozial tematikoa. Egitasmo berria hobeto ezagutzeko, Gazteriaren Kontseiluko Ibai Iriarte eta David Lopatigirekin hitz egin dugu. Gaztelink da gazte eragileentzako sare sozial berri bat. Eta batek esango da, gazte eragilea zer dira horiek. Gu Gazte Kontseiluan edo guretzako gazte eragileak dira gazteri esparruan diharduten pertsona guztiak. Hau da, izan daitez gazte elkarteak, administrazioetako gazteri esparruan dagozen teknikariak edo zuzendariak, badira beste moduko gazte elkarteak. Azkenean gazteentzat zuzendutako sare sozial berria. Zergatik sortu duzue Gaztelink sare soziala? Askotan kontuatzen ginen, elkarren arteko komunikazio falta izugarria zeola. Eta gaur egon ikusita 2.0 edo gauza guzti horiek interneteko sareak eta zein eskaintzen duten, ikuste genuen baliabide bat edo plaza virtuala sortzea zeola, nun elkartuko liaken mota gazteria lorrean o gaztetan orok iten dituen gauzak elkartukatzeko leku bat, Bai informazioa, bai iten dituzten gauzak, bai eztabaidak, bai dudak, eta hortako ikuste genuen plaza virtual hori Gaztelink izena jarri duena interesgarria izan zitekeela. Nori zuzendua dago? Gaztelink Euskal Gazteriaren ataria da. Orduan Euskaldundan orori eta gaztean orori irikita dago. Gaztelinken ikusten da bezala mapa bat dago gainea, orduan askotan zintzilikatzen dituzu gauzak eta mapan bertan agertzen da geografikoki puntua, ez dakizeinek kantolatu duen hitzaldiare eta agertuko zaizu lekua. Zein eduki mota aurki dezakegu Gaztelinken? Egun arte sartu dira denetarik, manifestazioak, ikastaroak, erakusketak, hitzaldiak, bizikleta martxak, mendi martxak, ez dakit. Ekintza, ekitaldi eta gazteria zunta dagoen dena. Hoi jarduerei dagokionen, gero eztabaidak, informazio bilketa, askotan gertatzen da herri batean aire dinamika bat ematen, eta beste herri batean bi urtelenago dinamika bat, eta akats berdinak errepikatzen ditugu, Ostras, igual erresagoa da sarea indartu, eta beste aurrez lan hori egin du eragile horrekin bildu eta esan, ostras, zein dezue, ez nola eta zaizue, eta guk berriro akats berdinak egin ez ditzagun, Zergaitik erabili behar dugu Gaztelink? Oso erabilgarria delako. Nik uste hori da bere abantailarik importantena. Azkenean bai hori beste sare sozialekin uztarketa hori egindaz gero, zure munduan edo gazte arloan dagozen beste elkarteekin, beste eragileekin, zuzeneko harremana edukiteko erraztasuna emoten dutzulako, baita ere zure elkarteak egiten duenaren berri emoteko eta gainera interesezen jaken pertsonen gana iristen jakelako. Azkenean ez da hori Facebook edo Twitterren botatzen duzu eta batek daki nork irakurtzen duen, baina honetan hori barruan dagoen jendea berezko interesadeko eta ganera hori olako
sareak eraikitzeko edo behintzate gizarteratzeko zuen jarduerak eta zuen ideiak, diskurtzoak eta lekua proposena delako. Zeintzuk desberdintasun ditu Gaztelinkek beste sare sozialekin alderatuta? Ikusten genuna zan Facebooken eta informazio turkaketa handia ematen zela eta neurri batean norberaren Facebookean dauzkezula laguna, dauzkezu elkarteak, dauzkezu familia, dauzkezu eraguztako usuarioak, ezta? Eta hainbeste informazio kudeatzean azkenen Facebooken kontuatzen ginen debaita ez ginela kapazak esateko garrantzitsua zana eta ez zana bereizteko, ezta? Eta zentzu hortan, iruditzen interesgarria, elkarte eragile eta gazterian lan egiten duten da gaztedan orontzako jakiteko ze hitzaldi dauden, jakiteko ze kontzertu dauden, jakiteko ze mugitzen da. Guk ez dugu Facebook, 20 edo Twitter ordezkatu nahi, azkenean ez duguna nahi ere ez da lana biderkatzea, orduan horretarako Gaztelinketik konpartitu edo edatu aldozu zere informazio bera zure Facebookeko edo Twitterreko profilera. Orduan, azkenean Facebook eta Twitterreko kontua baldin badekozu eta Gaztelinkekoa sortzen badozu, Gaztelinketik ere bideratu aldozu informazio hori Facebook eta Twitterrera. Kontua da, jendeak ez esatea edo gazteragileak ez esatea. Beste sare soziala, beste kontu bat, hori da lana hiruko iztu edo, ez. Zer egin behar du erabiltzaile batek Gaztelink erabiltzen hasteko? www.gaztelink.org eta bertan sartzen zeanen ateako zaizu goiti berako pantailita bat jartzen duna usuario berria nola sortu, erresa baina erresagoa da. Azkenen, nik uste gure generazioko jendea gaina gauza hauetan instrukzioak inoiz irakurri zitula, trasteatzen ikasi dugu. Eta bildurri gabe ibiltzeko eta bildurri gabe probatzeko hartu emanak izan behar dute. Eta jaso bai, baina eman ere. Eta horretian gauzak jendea nik eskatu genioke jendea gauzak zintzilikatzea. Zergaitik aukeratu duzue copyleft lizentzia? Sinisten genuen plataforma hau izan behar duela plataforma bat irikia, librea eta horizontala guztiz. Beste nork, beste gune batean, beste eragile batzuk beraien sarea indartzeko erabilgarria ikusten baldin badute, gure ustez da inor horren jabe eta erabiltzeko eskubide guzti izan behar dute. Jakintza zabaltzekoa da, jakintza eta holako gauzak erabiltzen inbardia gaina hola retroalimentatzen dira azken finean. Orduan horre ezin dizkegu muga jarri eta jabeko muga gutxigo. Kudeatzailerik ez duen sare sozial batean norbait arduratzen da bertari igotzen den edukiaz? Horizontala izan behar duela argi daukagu eta horizontala zentzuta dena maila berdina jartzea. Gero hor alkarrekiko errespetua da funtzionatu behar du. Eta ze guru ditzen gu egon behar deunik gurasoek bezala kontrolatzen zer publikatzen da zerrez. Horregatik esaten dugu Gaztelinke daukan onura neurri batean eta daukan indarra zentzu hortan, horizontalizazio hortan hori dela dena maila berean jartzea, denak nonork publikatu nahi du zerbait publikatu aukera izatea. Eta hori da bere huldadea neurri batean, ze administratzaile bat zeukitzean, kudeatzaile bat zeukitzean demorozin informazioa zen duna eta demorozin kudeatzen duna webabea, erortzeko arriskua dago, ez? Azkenen, erabiltzaileak erabiltzen ez baldin badute, web hau bera dijoa. Zein izango da Gaztelinken etorkizuna? Espero etorkizuna oparo izatea, baina ez Gaztelinkena. Gaztelinken etorkizuna oparo baldin bada, horrek esan nahi du euskal gazteri dinamiko bat, aktibo bat, bizi bat, eta bere etorkizunaren jabe egin nahi duen gazteri bat daukagula, ez? Hoi izango litzake Gaztelink bizi bat ikusteak reflejo izango luke. Azken finean, Gaztelink ez da ezer ziberespaziokoa, Gaztelink da gazteriaren errealitate bat plasmatu eta hortan indartut lagundu nahi duen atari bat.